bagoaz. Arratzaldeon lanoi. Bueno, lehenengo lana, negoendik anasitxa, mobilak modo avion o modo tren, baina eskertuko dugu itzaltzi. Isiltzia. Isiltzia. Pixka barare, zarritu batzako berriketan etxieta. Bueno, ondo iruditzen pasatzue. Esan duena, arratzaldeon eta ongitorri, Saturraran elkartiak, herriko memoria historikoa lantzen duen taldiak, Mutrikuko udalaren laguntzarekin, prestatu deun, oroimen hasteko hitzordu honta. Aurtengo oroimen hastia, ia oroimen hilabete, bihurtu zaigu. Gaur hasi eta azaroaren 8an, hilabete justu. Saturraren egingo dan oroimen egunarekin borobilduko baita aurtengoa. Bide bitxartian, gogoratu, tartian, urrian 20tik, 30ean, hementxe Zabielen, Txaluan. Emakumeak, 1931, 1929, erakusketa interesgarrixa eta hunkigarrixa ikusgai tokiko duzuela. Bueno, oroimen hitzak argi dio ikusi, entzun, ikasi edo sentitu direnak gogoan hartzeko eta gogoratzeko ahalmena, hoxe dugu oroimena. Baina, zoritxarrez, oroimena barkatu, ahula da. Batzuk tamalez, berez, nahi gabe, galtzen dute oroimena, beste batzu berriz, nahi da, edo ez zain interesatzen, edo min ematen die, oroitzeak. Baina, oroimen ariketa egitea, osasungarria da. Denbora pausota, terapeutikoa dela ere, esango genuke. Gure herrizar honek bereak pasatu ditu. Eta bidean, neke, izerdi eta malko ugari isuri dira. Baina, geure iragana laino artean lagabieu, belonaldi berrixei zer eskaini bihar dixeu. Saturran elkartiak sortu zenetik argi dauka jasotzen ez denak, ikertzen ez denak galtzeko, ahazteko arriskua daukala. Horregatik lanean dihar dugu, memoria historikoa lantzeko, jasotzeko eta aldan neurrian herriari erakusteko. Eta bide batez, puntu hau aprobetxatu nahi geuke, euren etxiak, euren oroitzapenak, argazkiak, datuak emateko prest eundian, herritar askori, eskerrik beroenak emateko, eskerrak. Euren eskuzabaltasunari esker, informazio guztia partekatzeko aukera eman digutelako eta garrantzitsuena, geure memoriatan eta agiritan jasota gelditzen delako. Horrenik, parakabete landak hau, baina ez gehatik bilduko. Beraz, hemendik gonbidapena zuen memorian arakatzeko, ganbaran, sotoan edo delakoan, argazki zarrak, audio, bideo, agiri, edo beretzat balorean jartzea merezi duen zerbait dauden horretzako. Guk posarren jasoko dugu eta merezi duen trataera ematen ahaleginduko geha. Aurtengo oroimen asteari hasiera, Saturraran 1 eta 2 izeneko dokumentalekin eta ondorengo Arantza Ugarte Lopetegiren azalpenekin hasiera emango diogu. Bai, Saturraran, uda garaian mantekaua jata, baino eharrak hartu eta eguzkiaz goxatu eta pasierra ederrak emateko leku, ez da, gaur egun. Baina duela mendetxo bat eskaz, ez da denbora asko, bertan espetxe, kartzela bat egon zan. Batzuk agian, behakatza bezala errepikatzen gehala, esango dezue, baina Saturraran eta han gertatutako guztia oroitzeko beharra daukau. Ara eramandako emakumeak, aurrak, torturatuak izan zirenak, hilik edo bizitza guztirako markauta atea zian haiek ezin ditugu ahaztu. Oroitu eta aldi berean omendu nahi ditugu. Gurekin, bat egingo dezuelakoan, ekin diezaion gaurkoari. Segundo bat.
Bueno, gero argipenak emango ditula esan dugu, baina argibide gehien txuenak egongo dira pelikulan. Ze hor kontatzen da, nik bildu deten kontuak, nik bildu ditutenak, Saturranen hor dokumental horietan kontatzen dira. Eta gaur, danoi eskarrak eman nahi izkizuet memoriaren errepaso honetara etorri zeaten hoi, eta bereziki 1938an, 1939an, Saturranen bere amarekin Titiko etorri zan gure Mari Kanposi, eta harren ondoren, Mutilko Eskor, Saturrango seminarioa etorri zan Enrique Larrañagai. Biloi, ongi etorri, eta guztioi suerte handia daukagu Saturrarango eraikin haietan beren bizitzaren zati bat egin zuten pertsonak memori eta guzti oraindik gure artean dauzkagulako. Ongi etorri danoi eta pelikulakin hasiko da. Inguru honetan, 19. mende hasieran, baserriak eta baratzak ziren. Baita karea egiteko errota bat ere, barren errota zeukan izena. Baina 19. mendearen erdialdera, aldaketa handia izan zen hemen Saturraranen. Gran Hotel Balneario de Saturraran eraiki zuten. Itsasoko urarekin, bainu hotzak eta beroak hartzeko lekua. Eta bere eraginez, inguruko baserriak ostatu bihurtu ziren. Eta Saturraran, udatierrentzat atseden lekua izan zen. 19. mendearen amaieran, 20. hasieran, inguruko beste balneario batzuk hartu zuten fama. Eta Saturrarango konplejo turistiko guztia bertan behera gelditu zen. 20. mendean, 1921 azkenengo jabeak, Pedro Ikatzak, balnearioaren etxea Gasteizko gotzaitegiari entregatu zion arte. 1926an, Frankok estatu kolpea eman zuenean, Saturrarango seminarioa izandako eraikinak izan ziren Frankoren tropen kokaleku 1937ko udaberrira arte. Saturrango kartzelako ardura nagusia zuzendariak zeraman. 25 moja arduratzen zian barruko zainketaz. Eta eraikinetatik kanpora zegoen lekua, 55 soldaduk zaintzen zuten inguruko mendiak. Kartzelako atearen ardura berriz, 3 funtzionariok zeukaten. 1928ko urtarrilean, ekarri zituzten lehenengo presuak Saturrarana. Brigida Zaldias Andoaindarra, Donostiako kartzelatik ekarri zuten urtarrilaren 3an. Larrabetzuko bi ahizpa, Lorentza eta Antonia Praiz berriz, otsailean ekarri zituzten. Eta Josefa García Segret, maestra galiziarra, Bigoko kartzelatik ekarri zuten. Horrela, bete zituzten Saturrarango eraikinetako kartzelako gelak. Extremadura, Salamanca, Asturias, Galizia eta Espainiako bazter guztietatik ekarritako emakumeekin. Hiru eraikin handitan banatu zituzten emakumeak Saturrarango kartzelan. Amak eta umiak, emakume nagusiak eta emakume gazteak.
Zelular izeneko eraikina ere bazegoen, antzeuden kuarentenako gelak, eta lurraren azpian zigor gelak eta hildakoen gelak. Ibaiaren parean zeuden zigor gelak eta mareak gora egiten zuenean, zigor gelak urez betetzen ziren. Berreun edo 300 seminarista egoten ziren lekutan, 1600 emakume eta ume sartu zituzten Saturrarango kartzelan. Lehenengo gela estutan sartzen zituzten, kuarentenako gelan, eta gero handik sala handira pasa. 200 emakume inguru egoten ziren gela bakoitzean. Arraska bat eta kumun bat zeukaten guztientzat, eta horrekin konpondu behar izaten zuten. Epaiketako papelai begiratuta, emakume hauek kartzela ekartzeko arrazoia, matxinada, subertsilua, propaganda itxia, alderdi komunista, sozialista edo abertzaleko kide izatia, Frankoren tropak edo Franko bera iraintzea eta antzeko kausak agertzen dira. Baina emakumeakin hitz egiten baldin badeu, beste arrazoi batzuk agertzen dira. Etxe eta lurren jabetza kontuak. Inguruko, auzoko eta herrikoen arteko inbidia, gorrotua eta ikusiezinak, eta senitartekoren bat, Frankoren aurkako gerran ibiltzea, aitza edo anaia edo antzekoren bat. Asunción Rodríguez del Pulgar, Oviedon, Asturiasen atxilotu zuten. Mendian, bere senarra, aitza eta aizparekin, mendira joan ziren txabolara eskutatzera eta bombak bota zizkieten. Antxen, bertan hiltzan, bombak jota Silvino Moran, Asuncionen senarra. Josefa García Segretek, maestra galiziarra kontatzen du, Saturrarango kartzela zigor kartzela zela. Bertako ama nagusiak, Sor Maria Arantzazu Belez de Mendizabalek, horrelako egin zuelako bere zigorrekin. Ustekabean harrapatutako edozein irrifar, keinu edo barre, hori zigortzeko motiboa zen. Eta gehien min egiten zizuna, minik handiena egiten zuena kentzen zuten, etxetik zetorren gutuna. Edo zigorgelara bidaltzen zuten, edo ta lista beltzean jarri. Isabel Riosek esaten du, Saturrarango kartzelan ere egiten zela lista beltza. Hilero apuntatzen ziren, presoen izenak, ama nagusiak erabakitzen zuenaren arabera. Eta Madrilera bidaltzen ziren, kartzeletako zuzendaritza nagusira, gero zigor kartzeletara bidaltzeko presoak. Sagrario Merodio Oiosek ere kontatzen du zigor kasu bat. Bere laguna, jangelan zegoela, beste lagun batekin, kontu batzuk esaten hasi ziren eta mojak ikusi zuen urrutitik. Bertara joan eta esan zion. Zu orantxe bertan etorriko zara nerekin zigorgelara. Zigorgelan sartzen zituzten hildakoak ere. Eta lurraren azpian,
beti lurra bustita egoten zen errekaren parean. Saturranen egondako emakume guztien ahotik entzun dut, goze handia pasa zutela Saturranen egon zirenean. Presoek ekartzen zuten janaria, kendu eta mojen sukaldera eramaten zuten. Presoentzako emandako jatekoarekin estraperloa egiten zuten. Eta umeentzako esne hautsa saldu egiten zuten. Amek beuren ogizatia saldu egin behar izaten zuten umeentzako esnea erosteko. Leonor Ruy Pereze kontatzen du, Saturrarana etorri zirenean, lentejak ematen zizkietela, samorroz beteta. Ezin zirela jan ere egin, eta mojek sobratzen zenarekin txerriak hazten zituztela, eta gero kanpora saldu. 1940an tifus epidemia bat ere izan zen. 36 ume hil ziren. Ekainaren batetik abuztuaren 31 bitartean. Garai haietan, amek umea gaixotzen zirenean, ez zituzten enfermeriara eraman nahi izaten. Handik gehienetan hilik ateratzen zirelako. Mojak arduratzen ziren kartzelako zentsuraz eta beraiek kontrolatzen zituzten bisitak eta gutun guztiak. Sor Maria Arantzatu Belez de Mendizabal, bera zen pantera zuria, pantera blanka deitzen zioten mercedaria zelako eta jantzi zuria zeukalako, baina bihotza beltza zuen. Monja beti egoten zen adi arau haustea zeinek egingo, eta gero hortik zigorra ezartzen zieten. Mojek ahalegin guztiak egiten zituzten egoera aprobetxatzeko. Lana egiten zuten emakumeek kanporako edo egaina enpresarako soldata kobratzen zuten, baina kupoiak ematen zizkieten gero kartzelako ekonomatoan erosteko. Presoen janariarekin da presoentzat emandako janariarekin ekonomatoan saltzen zuten edo sakotan sartuta ateratzen zuten galdonara estraperloa egiteko. Umeentzako esne hautsarekin ere estraperloa egiten zuten monjek. Eta ondarruko arrantzaleek emakumeen egoera jakinda arraina eskaini zietenean doan, mojek ukatu egin ziren eta ez zuten onartu arrantzaleak eskainitako arraina, nahiago izan zuten koseak eduki. Ondo antolatutako beste espedizio bat izan zen. Umeak trenean sartu eta Madrilera bidaltzen zituzten. Etxekoren batek jakiten baldin bazun, estaziora joaten zen bila. Mari Camposen kasua horrelako bat izan zen. Bere izeba joan zitzaion estaziora bere bila, eta horrela libratu zen. 1942an, Espainiako erlijiosoen etxeetan eta ospizioetan 9.050 marrume zeuden. 1943an 12.000 ume pasa. Umeak zenbakiak baino ez dira izan Saturrarango kartzelan, izenik gabeak. Hala ere,
Mutrikuko udaleko erregistroan begiratuta eta parrokiako bataio eta eriotzetako liburuetan begiratuta, lortu dugu 109 umeren izen abizenak eskuratzea. Baina Saturraranen bizi eta hildako umeak askoz gehiago izan ziren. Inguruko herritarrek, Mutriku, Ondarru eta Debako herritarrek, bazekiten Saturraranen kartzela jarri zutela. Bazekiten Saturraranen emakume presoak zeudela. Bidean, kamioiakin eta autobusakin pasatzen ikusten zituztelako. Modesto Larrañaga, Mutrikuko apaiza, Saturrarana joaten zen presoa konfesatzera eta meza ematera. Igandetan, herrian ematen zuen meza. Eta hor sermoian eskatu zuen, emakumeen egoera ikusita, presoei jateko ematera eta laguntzera joateko. Horrela sortu zen, herritarren eta presoen arteko solidaritza sarea eta bidea. Gure politikia hori zen, zela zen manifestazio baten Madriden, bandera republikanekin errezentzoan, eta gero, ez dakit handikan, kartzela ez dakit zitxio zazten, beste behak izaten du, beste motiuk ez dakazela. Saturranea etorri izan, eta horri zan nien Saturranea, niri ikarreztien, gero handikan ez dakiz mademra, irurte nakazela, Ibildu ziren etxea. Etxea, Amonanea, eta trenian guardixakoekin, eta jaso ziren, gero gure ama erten arte, kartzelatikan, egon izan Amonakin. Nací en la cárcel de Saturrarán en el 1940. Estuve, no sé, hasta un añito o por ahí, y vino mi padre, me llevó para Andalucía. En Andalucía me crió una tía mía, hermana de mi padre, y mi abuela, la madre de mi padre. Y estuve allí pues hasta que mi madre salió de la cárcel. Cuando ella salió, yo no me recuerdo ni el encuentro ni nada con mi madre, y estuve allí pues hasta los 6 añitos así. Sí me recuerdo, lo único que me recuerdo de allí de Andalucía es que mi madre iba a recoger aceituna y yo estaba agachadita con ella viendo cómo recogía aceituna, pero era muy pequeñita. Ama ertzen zonean kartzelatikan, juntzan Ondarrura neskame. Pare bat etxetan ibilizan, gero altzuanean guri ekarri zigun,
Madrida, motrikura, barkatu. Motrikura ekarri zigun, eta hemen familia jasoan behar dana. Ez zigun lagin inorgan. Danak motrikura etorri ginen. Zela baiz, lanien hasi ginen, bate handikan, beste handikan, da hola izan, gure bizimurua, gara gure eman bizimurua, behar lan, illa, geuke bai. Cuando tenía unos 6 añitos o así, vine para Vizcaya. Fui al Alto Barázar. En el Alto Barázar estaba con mi tía, una de ellas las que me había criado, y estuve un poco mal porque me hacía muchos, me da hasta apuro decirlo, pero la verdad que muchas veces no me daba de comer. Me mandaba al río a lavar, tenía que romper el hielo para poder lavar. Gracias que mi tío, el marido de ella, sí me llevaba, y me llevaba, se llevaba en un bocadillo que estaba subiendo y bajando a la gente que de los pozos. Se llevaba en un bocadillo, me decía que iría donde él me daba el bocadillito, yo me lo comía y así pasaba pues hasta que me iba a la noche a dormir. Gure etxian sekula ize, bazen ginean familia eta sekula. Geko ere galdetu ez gendun izan, ez gendun galdatzen aman itxa, beha, muda. Areke, ez dakit barruan nukiko zen, bere barruan, baina konta izez. Kulpi ere geuk ere, baina beti zean gorre mobitzen gauzia. Mi madre contaba muy poco, pero muy poco. Yo, porque cuando me quedaba con ella, le solía preguntar, a ver, yo por qué había nacido aquí. Y mi madre me decía pues que ella vivía en Puente de Genavé, en Jaén, y que la habían detenido y la habían traído aquí a la cárcel de Saturrarán. Estaba en estado y yo nací en el 40 y estuve aquí pues no sé, un año, por ahí, un añito así, porque ella me dice que estuve muy mala, muy malita, le tuvieron que sacar sangre para darme a mí, porque claro, si no comíamos. La única vez que dice que comían, y encima comían con gusano, eran las lentejas, dice que eran tanto como lentejas, gusanos. Y lo demás no les daban nada, les daban, sí, la gente de aquí les llevaban mucho y les traían mucho, hortalizas, le traían carnes, le traían de todo, pero ellas lo metían al economato y luego el que tenía dinero compraba y el que no tenía dinero o gente que le podría mandar compraban, pero ella no podía comprar nada, y lo mismo que mi madre, habría más. Y cogían, y más de una vez me dijo mi madre que sí, que habían visto cómo por la noche lo sacaban a través del monte para arriba y lo vendían de trasperlo, y a ellas pues de carnes pocas. Me contó ella luego que cuando a ella la mandaron ya, la liberaron, que la mandaron sin un céntimo, y para ir a Andalucía yo le preguntaba, ¿y cómo viniste hasta Andalucía? Y me decía pues que diciéndole a toda la gente que iba, o bien a los del tren, o bien autobuses, o lo que fuera, de dónde iba, que la habían liberado de la cárcel, que iba de la cárcel y que tenía que ir a Jaén, a Puente de Genavé, y que no tenía dinero para poder ir. Y mi madre, explicando así, fue cuando llegó a Andalucía, porque no les dieron ni una tarjeta, nada, para que pudieran ir a su tierra. Y claro, yo lo único que le preguntaba a mi madre, bueno, ¿y cómo? ¿Y me bautizaste
Y sí, me dijo, sí. Y tu madrina es una catalana, se llamaba Mercedes, y tú te llamas Mercedes por la catalana. Nire ama zen laguntzea joten zan emakume askotako bat. Orduan, guri komentatzen ziguten etxian bai amonak eta bai amak nola jakin zutenean hainbeste emakume eta aurre ekarri zutela espetxera, Saturranea, nolabait lagundu behar zakuela, zeozela. Orduan, nire amonak esaten zuala, Baskaria ipintzen zutenean potajia edo zeozer, bakoitzak kutsarada bat edo bi gutxiago jan, eta hori beurei eraman jateko. Zauken ezer edo zer ematen zizuen jateko. Eta horrela egiten zuten. Orduan, eramaten zuten. Ostegunetan eta igandetan joaten zian bizitara. Ostegunetan eskolan jai eukitzen zuten eta orduan aprobetxatzen zuten eramateko jaranaria eta eramaten zuten potajea baldin bazan lapikoan, bestela otarran eta beste ontzi batzuetan. Eta juten zian, batzutan autobus baten, Arteondo autobusa itxuraz egon ometen zan, eta esnea eramaten zutela kartzela inguruko baserrikoen esneak, batzen zituenak, eta orduan nire amata batzutan juten zian oinez, eta beste batzutan autobusez. Bueno, gu txikietatik, ja gurasoak eta isikok eta denak, esan dozkuen zelan dagoen familia Madriden, eurak lagundutzena kartzelan egon zinean, ez? Kartzelan egon ziren madritarra Teresa Alonso, bera etorri zan Madridik kartzelan egon da, umea ere ekuiban kartzelan bertan Madriden, eta denpora gutxira etorri ziren Saturranera. Umea izan zen Cesar, eta etorri zirenean Saturranera, gure familia ondarrutarra da, eta gure hauman amak, bisabuelak, etxean egoan, beran alaba batekin, josparekin, eta ikusi ben, bentanatik, zelan militar bat, militar jantzita, soldautzan egoan, eta soldautzan egoan azan Florin, eta ume txiki bat, azan Cesar, eta beran Teresaren ama, andra edadekoa, eta sartu ziren denda baten, ondarrun, eta gure etxeko aurrean. Eta esan notzan bisabuelak beran alabari, horrek zer problema bat dute, eta jun dendara, sarturi diren dendara, eta galdetuia segertatzen gakoen erose behar duten, ez? Eta, nik uste dut atrebidak zirala, ez da normala denda batera joan eta jakitera zer gertatzen zen. Baina, ordun denporak holan ziren. Eta jakiban, gure isikok, gure etxan isikok, jakiban, zelan haren militararen, ero soldautzako horren Florinen emaztea zelan egoan kartzelan. Geroan zegoela ate handi bat, barrura sartzeko, baina ja sentinelak edo egoten ziala ate onduan eta kentzen ziotela eramaten zegoen gauzak, eta eura sartzen zian bizitara. Baina, euren familiak bilaltzen zituzten honea euren jakitzeko gauzak eta euren berri jakitzeko orduan, nire ama eta zian hain gaztiak umiak, 12 urte horrela zeukaten, eta aprobetxatzen zuten poto txikietan eta sartu karta horrek edo notak, eta kartzelan zegozen 2 rejila, eta erdian pasillo bat.
eta arek esaten zuan bazela umia esizueten hainbeste jaramon egiten, aprobetsatzen zutela boltsailuetan eramateko notak, eurai presai emateko eurak ere jakitzeko euren familien berri. Eta eurok ere nola zaudeten, kanpoan zaudetenak jakitzeko. Orduan, gure isiko eta bisabuela arduratu zidan tranquil juteko Madridera edo joan bizaren tokira, eurak jau egingo zirala eta hartzebenela konpromisoa egunero esnea eta jateko aruteko. Eta momento bat gero heldu zen 3 urte egin banean, Cesarrek, 6 urte artelagate ben kartzelan egoten, baina atara egin eben, beran eixiko etorri zan, beran bila eta bar, eta gero Zornotzara pasatu eben bera, Teresa. Baina ere harremana jarraitu gendun. Harremana jarraitu gendun, gero heldu zen zelan kartzelatik urten, kasualitatez bera kartzelatik urten da gizona sartu eben, baina horreku eben euran giro gogorra. Kartzelan zegoen emakume bat izena zeukala Berta, eta horrek Madrilen eukizuan denda bat modaz Berta. Zan oso emakume abila josten, eta bera zan zuzendaria, eta danai erakusten zuan josten. Orduan, beurak eskatzen zuten materiala barruan gauzak egiteko, jendiai laguntzeko eta denpora pasa gauzak egiteko. Orduan eskatzen zauen hariak eta eramaten zioten azeituna zurrak, karakoliluak, hariak asko, gantxilo egiteko edo galtzerdiak egiteko, adibidez nire amanetxian mutila asko zeuden da mainelak zian. Eta berak egiten zuan galtzerdiak itxasora eramateko, hankak pelak egitzeko. Eta baita gero umiai egiten zioten karakoliluakin adibidez koilarrak, pultzerak eta azeituna zurrak ere bai erabiltzen zituzten olesko zapatak egiteko, beste otarrak, gauza asko egiteko. Aprobetsatzen zuten dena, oso lan asko egiten zuten kanporako. Eta nire etxean gelditzu zen Berta etxeko bat bezala, osea gure familikoa baliz bezala, oso emakume langilea jatorra zen, eta harremana jarraitzu zuten bukaera arte, eta inkluso ni Madrira joan nago bera ezagutzea eta jarraitu nun berarekin harremanetan. Oso bukaera oso ona izan zen. Gu gero agertu ginen eta beti izan dozkun historia hori, zelan izan zen, zelan famili bagenkoa Madriden eta bar. Ja, askatasunen lortu benin bai Florinek eta baita ere Teresak, hasi ziren ondarrora pila etortzen, pila bat. Eta ni lehengoko irudia eurekin dakatena da, bezpa baten etorri ziren Madridik. Ordungo kaminoekin, bezpa baten eta abar. Arrantzan egunean ere etorte ziren, eta badaukagu argazkiak baita ere eurekin portuan, atuna egiten, marmitxakoa, eta Teresak oso otxura hon hartu eban, beti etorte ziren anragizionak, eta Cesar, da gero Cesarren emaztea ere bai. Cesarren emaztea zen alaba bakarra, republikana zen bera ere, eta hori, atentzioa moteban, zer lan hartu eban gora bera guztia, bizitza guztia gizonana, amainarrebana, eta gurea zelan agertu zen maitasunaz, ez? Da urtero etorte ziren, ero etxen baten ero bestean, beti etxetan, gure etxetan gertatu ziren, eta horan jarraitu gendun. Berak Cesarrek ekuieban seme alaba bi, Beatriz da emakume bat amengo historia dakiena hori, beran alabari Amaia izena ipini dotzan, gure omenez, eta da ondiokan da eguna ez dugula hori kate hori apurtu. Da daukagu asmoa hori ez apurtzeko. Beti komentatu izango du Cesarrek ere beti izate bat. No romper esa cadena, no romper eta gu ere gure artean hori.
Han ikusi dezue nik grabatu duten inguru hori, eta zer do Saturrarango inguru handi hartatik. Batzuk ezagutuko zenduen, ia gehientsuenok igual, askok, eta eukiko dezue buruan irudia. Baina ezagutu ez tegunontzat, niretzat, sekulako tristura, ez dakit, angustia bat bezala sartzen zat, eta esatezu, hemen gertatu zen guztia gertatuta, hemen eintzian astakeiak pasata, ez to, ezer, tristia da, baina ez to, ezer. Orduan, ia hauekin eta beste horrelako dokumentalekin eta jendea akordatzen danakin da egiten duen apurrakin, ia lortzen deun gutxienez gordetzia. Eta ez izatea Saturraran ondartzarako bakarrik, ondartzarako ere bai, baina ahaztu gabe zer gertatu zen ere. Ze ahaztutzen dana ez du existitzen. Eta berriz, akats berdinak iteko, bai, arrisku handia dau. Eta gerra besteik ez dugu entzuten bazter guztietan, hemengo hauek guztiak gerra baten ondorioak izan zian. Gaur ikusten dugu Gazakoa, irudi garratzak, hemen ez da ikusten ezer, baina gertaera garratzak pasazian hemen ere. Baina ez ikustea, emateu, ez dala gertatu, eta gertatu da. Eta berriz ez errepikatzia komeni da. Eta gaur goizian entzuten nun, flotilian jundan neska bat, badaukatela oraindik kartzelan, eta zela humilatzen zuten, eta zela humilatzen duten. Eta reflexio txiki bat eiteko, zela ote da posible, 25 monjak, 1500-1600 emakume, kontrolian, ordenian eukitzia. Emakumeak zian batzuk, emakumeak zian bestiak, denak zian emakumeak, bai? Baina betu, 25 artean, 30 asko jota, lortzen zuten 1600 emakume, ordenian eukitzia. Nola? Reflexio bat eitiko da. Zer gertatzetan han, jendiak hain zintzo ordena betetzeko. 40 lagun altza zitezken eta paliza bat eman. Baina etzan gertatu. Gertatzen zanean, lurrazpira zijoan, ziegara zijoan. Eta ara, Maria jotzen zanean, ura sartzen zan. Eta uretan egoten zian. Gaur ez dugu aipatu hor, baina Prohibido Recordar pelikula ikusten badezue Saturranekua, hor dago emakume baten kontaketa, Carme Rieraren kontaketa dago, eta emakume hori etorri zan bere umiakin Saturrarena, etorri ez, ekarri egin zuten. Etorri inorretzan etortzen, ekarri egiten zituzten eta. Eta umia gaixotu nintzen. Eta umia hilintzitzakon. Eta umia sartu zuten kajatxuan, eta sartu zuten hortzen zulo berdinera. Presoak sartzen zituzten ziegara, sartzen eraman zuten umea ere. Eta etorri zian monjak. Eta monjak etorri zian loratxuakin. Eta esan ziren, ai, Angelito, ahora estás en el cielo, eta amak bere amorru guztiakin, baintzien, ekarri zituen loriak hartu, eta harrika bota eta mojaik kendu zion toka. Eta mojak saku bat zeraman eskuan, eta esan zion, no te mereces, pero toma, y pon debajo de la puerta, porque a la noche tú te vas a dormir y a tu hija le van a comer las ratas.
Orduan, nola lortzen da kontrola? Nola lortzen da kontrola? Nola lortzen da kontrola? Gero, gaba pasata gero, eta gaina emakumeak esaten du, mina handiekin esaten du. Y me dormí. Tenía los pies en el agua, pero me dormí. Eta hurrengo goizian, astotxo bat juten zan, itxuraz astua gurdilegin juten zan, Saturrarana hildakoak ekartzea, eta atea zutenean karruan jartzeko alaba, esan ziren utzi, umia enterratzea juten, eta esan ziren, tu de aquí no pasas. Eta hor gelditu zen, hor bukatu zen, emakumearen eta alabaren arteko hartu eman, ez ziren utzi enterratza juten. Eta hola zian gauzak, ulertzen. Orduan, zerk bihurtzen zitun umil eta esaneko? Ez emakumeak umilak eta esanekoak zialako. Rebeldiak zian emakumeak, eta rebeldia bat zeukaten. Baina, holako gauzak ez gertatzeko, zer egiten zuten. Anita Moralesek esaten zuna. Nosotras ya veíamos que era una injusticia, pero nos iban a quitar al niño, entonces nos callábamos. Eta horrelako kontu asko kontatzen dituzte emakumeak. Eta hori da bidia, karta kentzia, zigortzia, umia, jatekorik gabe lagatzia. Gauza horiek guztiak egiten dute pertsona bat rebeldia dana ere hotxan bihurtzia eta esaneko bihurtzia. Eta bueno, ez dakit nik zer gehiago kontau, horrelako gauzak, han pasatako gauzak asko daude, ez dakit inork galderarik edo zeozer badakazuen, zeozer faltan bota dezuen, igual beste dokumental bat inberdegu haindik falta dian gauza kontatzeko, ez dakit holako zerbait ere igual falta da haindik. Baina bueno, badikua zeitzen gauzak eta denborakin ia danon artean gordetzen ditugun memorian gertatutakoak berriz hankasartze berdinak ez eiteko. Eta eskerrik asko Mari, parte hartu dezulako ere, badakit gaur ez dela momenturik onena, baina eskerrik asko, ze importantia da lekukuak beren hitza ematia. Importantia da. Eskerrik asko. Bueno, galderaik edo badakazue? Ez da galderaik. Bueno, ni bakarrik esan, hilen 2030 erakusketa egongo dala hemen, Aldameneko areto hontan, eta da 1931tik 1939 bitartian emakumeak, bai? Nola, Republika garaian poliki-poliki jontzian lorpenak egiten, eskubideak lortzen, gerra eta eskubideak galtzen. Orduan da, hori, histori hori kontatzen da, bai? Eta egongo da ikusgai, hilen 20tik 30. Eta gero, Saturraranen gertatutako hau oroitzeko eta hemen egondako emakumeei omena egiteko, azaroaren 8an, zapatua da, eguerdiko 12an, Saturraranen egingo deu, urtero oidan bezala, oroimen eguna. Eta danok izango zeate ongi etorriak, bai erakusketan eta bai Saturraranen, eta eskerrik asko danoi.